Bueno, egun guztioi eta bereziki mila esker, eskualdeko garapen agentziatik etorri zaretenok, bai alkateak, bai lehendakariak, bai teknikariak. Benetan gaurkoa guretzat alduntiarentzat behintzat egun nabarmena da, egun gainean uste dut oso garrantzitsua, ez? Energia planak nola aurrera dijoazten, aspaldin hasi ginen, baina orain ja 10 agentziak sinatuko dugu, 10 sinatuko dugu energia planaren etorkizuna nola izango den, eta benetan Gipuzkoak behar duen plangintza da. Energiaz ari gara hitz egiten, orain modan dago, baina egia da Gipuzkoak behar duela, aldaketa, behar duela transizioa, badakizue oraindikan gure menpekotasuna eguneko 90 gora dagoela. Alde batetik daukagun menpekotasuna. Bestetik, bultzatu behar dugula noski energia berriztagarriak. Eta hori dena egin behar da era justuan, denontzako energia, esaten da bezala, gazteleraz ez, es un bien de primera necesidad y hay que garantizar evidentemente que ese servicio llegue a todos los ciudadanos. Por lo tanto, es importantísimo que hoy las 10 agencias del territorio englobamos todo el territorio. Es verdad que con San Sebastián tenemos una planificación diferente, pero todos los demás pueblos del territorio ya se han incorporado a este desarrollo de planes de energía que van a tener, como luego los protagonistas sois vosotros y vais a exponer brevemente lo que estáis haciendo, van a tener un nexo en común, ¿no? Un nexo que, como decíamos antes, son energías renovables, que luchemos contra la pobreza energética, que para todos nosotros es un bien de primera necesidad, que impulsemos el autoconsumo como lo estamos haciendo, tanto en las ciudades grandes como en los pueblos más pequeños, y ahí la Diputación evidentemente tiene un empeño especial, ¿no?, para que esa presentación que hicimos la semana pasada de 21 poblaciones de menos de 5.000 habitantes tengan ese canal, y las que se han quedado fuera evidentemente se irán incorporando próximamente. Vosotros, las agencias comarcales, sois punta de lanza en este ámbito. Sin vosotros es imposible hacer esta labor. La Diputación, evidentemente, intenta canalizar, intenta poner esas ayudas económicas. Vamos a poner cerca de 500.000 euros este año y también el año que viene. Eta horregatik, nik uste dut bermatuta dagoela etorkizuna, eta etorkizun hori erabat eraldaketa egiteko bidean jarri dugula Gipuzkoa. Denon artean egin dugun elkarlana da, orduan denak zoriontzeko, hemen ez dago liskar politikorik, eta hori ere azpimarratzekoa da, eta hor utziko dut. Benetan, zorionak denoi, eta niretzako oso pozgarria egun hau ere. Eta jazuk zaretu protagonistak, ez dakit nondik hasiko gean, nondik hasiko gea. Bale, ba. Bueno, ez ditut aurkeztu, nik uste dut hobedala bakoitzak aurkeztea. Ezagutzen gara, hemen gauden guztiok, baino, bueno, bakoitzak aurkeztu eta igual hobi izango da. Luzez juteko bintzat. Bai. Juan Ángel. Bai, Juan Ángel Balbás naiz, de Vegesako zuzendaria. Bueno, muchísimas gracias por la introducción, José Ignacio. Y efectivamente, desde Debabarrena, desde la agencia de Debabarrena, tenemos 5 puntos, que son los 5 puntos que aparecen aquí, que hemos presentado, los que hemos presentado a la Diputación para estos años. El primero de ellos es el seguimiento del Plan de Energía y Clima de Debabarrena, un plan anual de actuación en el que fundamentalmente tenemos 2 mesas. La Mesa Territorial de Energía Sostenible y Pobreza Energética, con un par de reuniones anuales, a través de la cual lo que queremos es sensibilizar, tomar conciencia y tener dato al respecto de la evolución sobre energía sostenible y pobreza energética. Y, en segundo lugar, la mesa de dinamización de la Mesa de Energía de Debabarrena, con 4, 5, 6 reuniones año, de carácter local, además, en cada municipio, de tal forma que estamos extendiendo a los 8 ayuntamientos, 6 más 2, nosotros tenemos la particularidad de tener 2 vizcaínos, estamos extendiendo la importancia de la energía como vector de desarrollo económico. En segundo lugar, tenemos lo que es una obligación para todos los ayuntamientos, el cumplimiento de la Ley 4 del 19,
al respecto de que deben cumplir sí o sí todos los ayuntamientos, que les obliga para todo lo que es no ámbito municipal, pero sí bien municipal. Por lo tanto, ahí lo que estamos haciendo es trabajar con los alcaldes fundamentalmente, pero también con los técnicos municipales, desde el punto de vista de inducir ese cambio necesario, pero con dato. Primero que conozcan cómo está la situación de consumos y de posibles mejoras municipales y a partir de ahí los cambios necesarios. En tercer lugar, tenemos el servicio de consultas para la ciudadanía y para técnicos municipales. La verdad es que está siendo una línea muy interesante de actuación. La tenemos abierta a través de una página web y realmente está siendo, va increciendo. La preocupación ciudadana por la energía va a mayores. Pero hemos introducido también un vector importante, que es la posibilidad del vehículo eléctrico y cómo los ciudadanos, los vecinos, deben enfrentarse a la tenencia de vehículo eléctrico en los garajes comunitarios. Es decir, todo lo que son las comunidades de viviendas, cómo pueden gestionar la tenencia de cargadores para vehículo eléctrico, entre otras cosas. En cuarto lugar, una campaña de sensibilización y comunicación en la nueva cultura energética, medios locales, página web, etcétera. Es decir, la comunicación y sensibilización a la ciudadanía es importante y para eso hemos diseñado un programa de radio con una periodicidad de entre 20 días y un mes para seguir informando a la ciudadanía y, finalmente, el impulso de la implementación de energías renovables en áreas de actividad económica. Es decir, lo mismo que estamos haciendo con los ciudadanos, hacerlo para las empresas en polígonos industriales y, bueno, pues ya tenemos algunas experiencias muy interesantes de comunidades industriales que están queriendo poner y que están poniendo ya placas fotovoltaicas, entre otras cosas. Eta da, hau da, Dana. Egunon, eskerrik asko komiteagatik, nire izena Maria Serrano da, eta Bidasoa Bizirikeko lehendakari ordea naiz. Bidasoa baiaran, haian beste pixka bat atzerago gaude prozesuan, eta une honetan ekintza plana, energiaren ekintza plana kontrataziora eramateko momentuan gaude. Lanketa aspalditik hasi zen, bai Irun eta Hondarribiko udaletxeko teknikariekin, baina une honetan plana egiteko prozesuan gabiltza. Lehenengo gauza garrantzitsuena guretzat momentu honetan diagnostiko bat egitea da, gure baiaran zenolako egoera dagoen bai herritarren arloan eta baita ere enpresen arloan ere, kontutan hartu, orain arte egin diren plangintza guztiak, plan orokorrak, mugikortasun egonkorraren planak ere bai, eta horiek kontutan hartuta diagnostiko bat egin, eta hurrengo 2023-2027ko ekintza plana zehaztu. Gero, nahi eta nahi ez iritsiko dira, zuk ere esan bezala, herritarrei zuzendutako sentsibilizazio kanpaina, ikusi beharko ditugu zeintzu dira modu egokienak, eta noski Bidasoa agentzia ondo konpontzen den eremu horretan enpresei bideratuko diogu gure asesoria eskaintza. Eta hortxe gaude momentu honetan, hasteko eta martxa hartzeko gogoarekin, beraz eskerrik asko eta hurrengo arte. Egunon guztioi, Koldo Azkoitia, Debagoieneko Mankomuniadeko Garapen Agentziako arduraduna. Debagoieneko eskualdeari dagokionez, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin lankidetzan garatzen ditugun ekimen ezberdinekin, gure asmoa beti izan da eraginkorrak izatea. Hau da, praktikotasunean aritzea. Batetik, energiaren erabilera optimizatzea, eta bestetik energia berriztagarrien ekoizpena areagotzea. Eta horiek izango dira ere, hurrengo 2 urtetan lehen itxiko ditugun lanlerroak. Hori guztia sektore publikoan bai, nola ez, baina bereziki eskualdeko merkataritza eta industria txiki eta ertainetan implementatzea bilatzen dugu. Uste dugulako, azken finean berriztagarrien ekoizpena handitzeko eta karbonoa aztarnak gutxitzeko, ditugun erronkak horrela gauzatu daitezkeelako. Horregatik, energia berriztagarrietako instalazioen bideragarritasun proiektuak sustatu
eta lagunduko ditugu, orain arte moduan. Eta horrekin batera kontsumo energetikoen azterketak bultzatzea nahi ditugu kontsumoak beti ere gutxitzeko. Baina debagoieneko komunitateak gaur sinatzen dugun hitzarmen honen babesean, debagoieneko energia planean, ja berriztu dugun plan horretan, aurreikusitako helburuak garatzeko beste ekimen sorta zabala eta anitza gauzatu nahi du. Horrela, zeharkako ekintzak lanlerro ezberdinetan bultzatuko ditugu. Eta azteko, horien artean, zaurgarritzasun energetikoa murrizteko jarduerak ditugu, aurreikusten ditugu. Herrietako beti ere gizarte zerbitzuekin batera, burutzen ari garen ekimenei jarraipena emango diegu, kalteberatasun energetikoa sufritzen dituzten familien egoera hobetzeko asmoz. Horrekin lotuta, eta eskualdeko udalerriekin batera, energia berriztagarrien eta oroar, energiaren fiskalitatearen inguruko hausnarketarako oinarriak lantzean nahi ditugu. Udalerri ezberdinetako ordenantza fiskalak ahal den eta homogeneoenak izan daitezen. Ez da helburu erraza, baina behintzat nonbaitetik hasi-hasitxagaz eta horrekin jarraitzea nahi dugu. Informazioa eta sensibilizazioaren alorrean, etxebizitzak eta birgaitzeko eta merkataritza eta zerbitzuetako aholkuekin energia kontsumoa zelabait murrizteko aholkuekin egindako eta argitaratutako, dagoeneko argitaratuta dare, foietoen edapena egiteaz gain, beste lerro berri bat jorratzea nahi dugu. Eta hau gazteei zuzenduta egongo da. Batez ere, DBH ikasten ari diren ikasleei bideratuta egongo da. Energiaren erabilera egokia eta berriztagarrien inguruko sensibilizazioa eta ezagutza saioak garatu nahi ditugu. Gure teiatuan instalazio bat jarri berri daukagu eta horretan oinarrituta halako ikasketa saioak garatzea nahi dugu horrelako ikasleekin. Zeharkako ekintzekin jarraitzuz, eskualdeko udalek jasangarritzasun energetikoko legeak ezarritakoak bete dezaten, eta hemen azpimarratu da, beraien kontsumoak identifikatzen eta hoien murrizketa lortze aldera laguntzeko ekimenak bultzatuko ditugu. Baita ere, bizitegi auzoetan eta industria poligonoetan efizientzia hobetzeko azterlanak garatzeko asmoa dugu. Eta bukatzeko, eta hau bigarren urtean garatuko da, mugikortasun elektrifikatuaren aldeko ekimenak bultzatzean nahi dugu. Eta hau da gure aldetik, gure asmoa. Ez da gutxi, koldo. Ea gauzatzen ditugun. Seguro baiet. Kaixo egunon, Mikel Plazaola, Goiekiko lehendakaria. Eta, pixka komentatzeko Goierri mailan energia gai honen inguruan lantzen ari giren 5 lanildoak, ez? Labur. Aurrenekoa, pixka bat eskualde mailan energi bulegoaren ezartzeko azterketa bat egiten ari da. Aurten ingo da, azterketa hori, eta bideragarritasun planare baita aurten ingo da. Eta 23an, asmoa da pixkat, sorrera eta difusia ematea, ez? Bigarrenik, komentatu da, baina, pobrezia energetikoaren inguruako aholkularitza zerbitzu bat emate udalei, aurreko urtean 21ean nintzen diagnostiko baten inguruan, hor azaldu ziren, lanketa egiteko hildo batzu, ez? Pixkat zuzenduta joango direna, gizarte teknikariei, elkarte formakuntza bat emango zaie, herritarrentzako ere tailerrak egingo dira, lanketa bat egingo da eskualde mailan honen inguruan, komunitate energetikoei buruz ere hitz egingo dugu, eta barrez. 3. lanildo bezala, Goierriko energi planaren eguneraketa, eta eguneraketa hortan pixka bat formakuntza eta sensibilizazioa jorratuko die. Hore lanildo batzu identifikatu die, eta pixka bat eskualdeko sektore guztietan
kultura bat ezartzen saiatuko gara, Goierriko autohornikuntza energetikoa indartzea, etxebizitza sektorearen inguruan dauden ahultasun energetikoa aztertu ere bai, eta eskualdeko eragile eta herritarrei transizio prozesu honetan pixkat parte izan behar dutela erakutsi eta gonbidatu parte hartzera, ez? Garrantzitsua iruditzen zaigulako. Laugarren ildo bezala, udaletan energiaren monitorizazioa egiteko plataforma digitalak martxan jartzea, aurretik ere komentatu dute, garrantzitsua, eta pixkat diagnosi horretan garbi atera zen beharrezko dela, eta jari gara azterketak egiten, eta udal bakoitza dituzten eraikin eta dena delakoetan, pixkat azterketak egiten, eta monitorizatzen, energia aldetik, hobekuntzak nabari izan daitezten, ez? Eta azkenik, ekintza planaren jarraipen bat, jarraipena eta koordinazio bat egitea. Hortarako, goiekitik, proiektuen arduradun den pertsona, proiektuak orokorrean arduradun den pertsona, pixkat, energi mailaren kudeaketa hortan buru belarri sartuko da. Eta, ikusten dugu, honek duen garrantziarekin, gauzak ondo bidean ikusiko ditugula emaitza zuzenak epe labur batean, ez? Eta, nire aldetik gutxi gehiago. Mila esker, Mikel. Fernando. Bueno, Oarso aldeatik mintzatuko naiz, pixka bat komentatzeko zer egiteko asmoa daukagun. Lehenengo eta behin gustatuko litzaidake, igual komentatzea eta denborak ematen digun perspektiba hortatik, eta ja urte eta zehar egon garelako elkarlanean Foaldundiarekin, benetan azpimarratzekoa dela eta eskertzekoa dela, lehenengo aldiz, azkenean 2 urtetako elkarlaneko esparru hori izatea, ez? Zeren azkenean, bai egonkortasuna eta sinesgarritasuna ematen dio egiten ari garen elkarlanari, ez? Eta orduan hori importantea da, maila guztitan eta gobernantza mailan eta elkarlanerako urte bat baino gehiagoko lan esparruak izatea. Eta zehazkia komentatu nahien bizkatzeekin bideetan sentatuko garen, esatia guge justu aurten ja diagnostikoa egin degula, energia alorreko diagnostikoa, eta orduan itzamenaren baitan lehenengo urratza izango litzateke ekintza plan berri bat egitea, ez? Diseinatzea. Hasi garaia diseinatzen, baina bizkat horrekin ja nolabait hori borobiltzea eta eragile guztien parte hartzearekin. Bigarren lan lerro nagusia izango litzateke energia bulegoa nolabait indartzea, ez? Egia da, martxan jarri genuenetikan, tresna ezin hobea bihurtu dala, bai informaziorako eta bai sensibilizaziorako, bai hiritarrei begira eta oro har eragile guztiei begira. Orduan hori nahi genduke indartu eta egonkortu eta hortan sentatuko gara, ez? Alde batikan hiritarrei begira esan dudan bezala, eta baita ere, eragile ekonomiko eta sozialei begira. Eta aipatzea ere horren baitan ikasleekin, gazteekin egiten garen lan, adibidez 50 iniziatiba marratuko nuke, oso emaitza bikainak ematen ari delako, eta horrekin jarraitzea nahi genuke. Eta bukatzeko 3. lan lerroa mundu ekonomikoarekin loturiko izango litzateke, 2022an nahi dugu nolabait plan berezi bat egin merkatariei zuzendutakoa, aholkularitza eta irten bide zehatzak emanik nolabait beren lehiakortasuna indartzeko eta bere energiaren kudiak eta hobetze aldera. Eta 2023 urtean, bigarren urtean, hasiko ginaki industriarekin, poligonoekin, eta hor enpresekin plan zehatzak eta ekintza zehatzak martxan jarriko genituzkelakerik. Eta besterik gabe, Oarsoaldetik dagoena. Egun ondenoi, ez da egit ondo entzutean, bai. Bai, ez da mikrofonik bere, bai. Bueno, nik ernaiz, Tolosaldea garatzeneko lehendakaria eta Zizurbilko alkatea ere bai. Eta gaur, pixka eta orkestera gatoz, azkeneko
urte hauetan eta etorkizunean pixkat gure eskuartean daukaguna. Eta, bueno, gure 6 ildo horiek labur bilduz, gu 2021 batean hasi ginen pixkat piztu Tolosaldea programaren baitan 2021-2024 energia plana abian jarri genuen. 2022an pixkat plan gintza hori edo egonkortu edo konsolidazio urtea izango da. Pixka bat energia plan hori gizarteratzeko, plazaratzeko eta lanildo berriak edo irekitzeko. Baina ez dugu helburu nagusia alde batera utzi nahi, eta da, nik uste guztion artean daukaguna dela, karbono baxuko eredu energetiko berri baten bila joatea. Gipuzkoako Foru Aldundiarekin sinatuko dugun hitzarmen honi esker, guretzako 2 urteko egonkortasun bat ere bada, guzti hau martxan jartzeko, proiektu estrategiko berriak edo sartzeko eta sortzeko ere asko errazten digulako, eta hitzarmenetik haratago ere pauso batzuk aurrera eramateko. Besteak beste, diru laguntza lerro berriak eta barre sortzen direnean ere, preste egoteko eta guztion artean aurrera egiteko. Zilegitasuna ematen digulako guztionek. 2022 eta 2023 urtei begira, dauzkagu erronka batzuk, eta dauzkagun hildoi ere eutsi nahi diogu, udalei eskaini bertzaien asistentzia emateko, eta ez udalei bakarrik, herritarrei ere bai. Azken finean, guztionekin ez jakintasunak ere bagea. Orduan, lehen aipatu dezue modan dago, baina ez da moda. Hau da, errealitatea. Orduan, errealitate honi aurre egin behar dugu bai orain eta bai gero. Tolosaldeak badu berezitasun bat, eta da, 28 udalek osatzen dugula, eta 28 udaloiek ia guztiak txikiak, bat daukagu handia dana, hiriburu esan genezake, bilagonak endu, baina beste guzti 5.000 biztanletik berako herriak. Eta horrek, zailtasun asko ematen dizkigu, horrelako proiektuak garatu alizateko garaian, bakarrik jute horrek ez digu balio. Elkarlanean joan behar dugu, eta horren aurrean, egin ditugu. Hainbat lanketa, eta udalei asistentzia emateko, garapen agentzitik ere asko lantzen da, eta herritarrei ere, eta bertako biztanlegoari ere, eskualde ikuspegitik ematen diogu garrantzia. Asistentzia bakarrik ez, jarraipena ere behar du, eta orduan, hemendik aprobetxatu nahi ditu nik momentu hauek ere, garapen agentzian eta udalde ezberdinetan dauden teknikarien izkutuko lana, ez? Gu gaur, prentsa aurrera edo aurkezpena egiten dugu, agintariok eta bar, baina balorean jarri behar dana da, atzetik dauden teknikari guztioien benetako lana. Udalak aipatu ditugu, baina udalekin batera herritarrak ere hortxe daude. Beste eredu energetiko baten helburu hori aintzat hartuta eta energiaren transizioan behar dituzten laguntzak eskura izateko, hor jarri ditugu planean, energia bulego berri bat sortu dugu, virtuala da, horrekin lanean jarrituko dugu. Beti ere, Gipuzkoako Foru Aldundiaren ekarpena ere ezinbestekoa da, horrelako proiektuak ere aurrera eramateko, koordinazioa ezinbestekoa ere bada, eta herritarrei eskaintzen dizkiogun aukeretako bada, berai dauzkaten zalantza, konsultak eta erantzunak emateko kapazitatea edo lortu behar dugu. Ez da hori bakarrik, udalak, herritarrak, baina modu proaktiboan barkatu, herritar zaurgarrienetara ere iritsi nahi dugu. Nik uste dut garapen agentzi edo eskualde guztien helburu jakin badala hori. Hau da, zailtasunak edo zaurgarritasunei laguntzeko sortu ginen. Orduan, hori helburu bezala hartu behar dugu. Eta hor, 2021eko diru laguntzei esker, diseinatutako pobrezia energetikoaren aurrean ere, aurkako plana ere garatu ahal izan dugu eskualdean. Pobrezia energetikoaren jasatzen dutenen artean, 13% bakarrik hartatzen dugu. Eta zenbaki horiek
gorago joan behar dute, hau da, herritarren gana gehiago gerturatu behar gea. Eta hortarako, gizarte eragile desberdinekin elkarlana martxan abian daukagu, baina ezinbesteko ere bada etorkizunari begira. Eta azkenik, hemen aurrean daukaguna, ez gauzatzea, hau da, eskualde desberdinen arteko elkarlana, garapen agentzietako sarean sartu, proaktibo landu edo lan egin, eta energiarekin zerikusia daukaten gauza guztietan, aintzindari, laguntzaile, egunerokotasun lan horretan edo giltzarri izatea gu ere. Eta hemendik, eskerrak ere eman behar dizkigu, Foru Aldundiari ere, horrelako hitzarmenak ere ahalbideratzen laguntzen digutelako. Eskerrik asko, Iker. Guardion danoi, ni Nagore Alkorta naiz, Iraurgi Berritzeneko lehendakarile. Zazpigarreneko turnu nitzen got, eta nik ja proiektu berriek ez dauzket, baina orokortasun baten itzein nahiko genuke. Lehenik eta behin eskerrak eman, Gipuzkoako Foru Aldundiei, eta gaur gurekin dakeun Jose Ignacio Asensioi, ingurumen diputauei, konpidapenatik, Urolako eskualdintza garrantzitsu dalako, Foru Aldundiekin dakeun elkarlan hau. Klima larrialtasunez asko hitz egiten deu, uste danan hautan daun gai bat da, moda baino askoz gehiago da, baina iruditzen zaigu arazuz baino gehiago hitzen berdeula konponbidetaz. Zer egin dezakegun, danak aletxo bat jarri lehikulako, eta uste hitz egitez aparte, ekin berdeula. Klima larrialditaz hitz egiten dani, beti mundu mailako eskalatan hitz egitea, baina guretzako importanti da ez, ale, bai auzotatiken, herrietatik, danak gure neurritik jartzi eta danak batu iten deulako. Eta badakeula zer egin eta gaina ardurak ez, bakoitzek bere maila, baina ardurak dazkeu, eta erakunde publikok eredu izen berdeu ere muguntan. Gaurkoen sinatza guzen lankidetza hitzarmenak erakusten diku ez, energien arluen, garapen agentzien bidez, pauso txikilek, baina eraginkorrak inditzazkegula. Eta klima larrialdi hitzeiteakoen ikusten da gauzak, beste erabatea inberra dakeula, eta garrantzitsu izangoa da, bai sensibilidadie, bai energien demokratizazioako bide batzuk ematie, eta nola ez, energi berriztagarrien ingurun ere apustuk ematen hastie. Herrietatik, udaletatik, garapen agentzietik, eta nola ez, Foru Aldundiekin elkarlanien, nahi eta naiz elkarlanien berreko gauz badalako. Hemen Iraurgi Berritzeneko lehendakari bezala nao, eta esan Urola eskualdeko herri desberdinek, proiektu ezberdinek martxan jarri ditugula. Hemen asaltzen die, gehienak, aurreko eskualdetako berdinek die, batzuk ere ez, anotatzeko mugun ere badazkeu, ez ditugulako martxan jarri. Garrantzitsu da energi planan berrikuntza bat, lehenak 2005 urtean genulako, baita ere erakunde o instituzio publikoetan, etxietan energi eraginkortasuna hobetzeko azterketak egitie, baita ere ez, industriekin, enpresa txikilek eta hartainek sare bat sortzie energi berriztagarrien inguruen, eta hemen aipatu duen bezala ez, albaldin bada, bentzet bidera hartazun plan bat egitea energi bulego bat sortzeko. Ikusten da, danok aigea lanien, kompromiso bat keulako, eta uste dugu ez, kompromiso honen bermeik importantina dela, Foru Aldundiekin dakeun elkarrana sustatzia. Eta guraldetik, besteik ez. Eskerrik asko, Nagore. Eskerrik asko. Nik neuk ere azteko pixka eta eskarrak eman diputazio hori, Asensio diputa hori. Hola, denok elkarrekin ikustea, kaunik ere zazpigarrena, baina izortzigarrena ez. Txiorduko, askolo ondoren, ez da. Ez baino, bai. Ez da zenbaki txarra, lasai. Ez da zenbaki agatik. Gauzea da, azken batetan posgarriala denok elkarrekin ikustea. Denok batzuk bintzat asko marratu duzu elkarlanaren gaia importantea da. Ez bakarrik zuekin, garapenen bitartez, agentzien bitartez ere, zuk esaten duzuen horre baten ere. Hemen Gipuzkoa daukan tamaina ikusita, bakoitzak bere eskualdean egiten duen horren berri izatea ondo dadorkiozen, eta gurpila inventatuta dago, eta neurri askotan guguren artean elkarlan asko izan genezak esku arten. Ni Jon Luki naiz barkatu, Urola Garaiko Garapen Agentziko presidentea eta Urtsuko alkate ere. Gure eskualdea oso txikie da, eta gure kasuan pixkat daukaguna da ezkio itxaso 600 biztanlekin eta Zumarraga bat 10.000 biztanlekin. Gure erronka ere bizi xamarra da, ezta. Bai da egia aurretik ere, zuek bezala lan dexente daukagula eginda,
eta sinatzen dugun hitzarmen honen bitartez, aurrera begira 2 urte dauzkagula, eta hori ere eskertzekoa da, porque ikuspegi zabal hori maila ertainekoa ondo datorkigu, ezta. Laguntza horren baitan egiten dugu ere, zuen hitzarmenaren filosofia jarraituz, aurreko urtetan asko begiratu dugu erakundek gure burura. Zanet, polik, eraldegiak, eraikuntza publikoak, eskolak, eta bai, ja, behartuta gaude, pixkat ikuspegi hori zabaltzea, ezta. Horren baitan gu gure ardatzak 4 dira. Azkenengatik hasiko nintzateke, importantea, jendea nahiko nahasia dago, orokorrean informazioa sobran dago, baina galdera on gutxi dare eta erantzun gutxi ere. Orduan guk hasiko ginateke kasuan hemen informazioa, sensibilizazio eta prestakuntza, ezta. Aztertu nahi dugu eskualde mailan, nun Ezkio itsaso, Legazpi, Urretxu eta Zumarraga gauden, hori, energia bulego baten bidegarritasuna aztertzean. Gehiegi ez nahasteko eta bide batez ere, hainbat proiektu, ez bakarrik hauek, baizik eta egiten ari diran, eta egingo diran beste asko ere, nonbaiten kokatzeko eta jende guztia, edo zindala sektorea, edo bizilagunak baldin badira ere, arutza joteko, ezta? Hemen dauzkagu komunidade energetiko deixente, udal batzuk sustatutakoak, ekiolak, bestean, bueno, behar dugu ate edo lehiatila konkretu bat jendea ez nahasteko. Eta gero, zuek beste toki askotan aipatu dezuten bezala, guk nahi dugu zabaldu arlo ekonomikora. Pixkat hitzarmen honen bitartez, daukagun edukina mamia izan da, aurreztea, efikazia, energia berriztagarriak. Orduan, aztertuko ditugu, eskualde mailan dauzkagun industria enpresetan nola kokatu, gauza batzuk eginda dare, baina badago lan deixente, gure kasuan zuetan bezala, hainbat industrialdea publiko dare, baina baita ere pribatuak, badaukago lan deixente. Gero, nahi dugu jorratu ostalaritza eta merkataritzarekin, guk lehen eskualde industrial bat ginen, baina orain zerbitzutara jotzen dugu deixente asko, eta hor badago lan deixente eta laguntza asko behar dute gainera, zeren eta bere egunerokotasunan faktore hauek ez dare bati bat sartuta. Eta gero azkeni daukagu proiektu, ez dakit, kuriosoa da, eta da 3. puntuan azaltzen duguna, ezta? Eskola profesionalekin batera, nahi dugu energia berriztagarriekin eta autornikuntzaren gaia proiektu bat sustatu. Funtsean, argazki bat ikusteko bazenute izango litzatek karrito bat. Baina karrito horretan plaka batzuk dare, eta horrekin nahi duguna da adibidez, auzo, bueno, herritatik urrun xamardaren auzotara, baserrietara, edo Ezkio itsasoaren kasuan zabaltzea, eta baserri batzutara ere eramatea. Eredu bat badaukagu, karrito bat badaukagu, nolabait esateko, beste 3 jarriko lirateke martxan, eta asmoa da mugitzea. Zertarako ez, hainbeste martxan jartzeko, eta baizik eta horren onurak eta zergatia esplikatzeko. Hori ere importante xamarra da, arlo guztietan, hori bai dela transversala erabat. Eskerrik asko. Bueno, guztioi entzun da, baina, eskerrik asko, Lourdes Alsamendi naiz, Urala Kostako lehendakaria. Eskertzen de diputatu jaunari, guztiekin lankidetzan garatzeko borondatea erakusteagatikan, eta gainontzeko ordezkariei entzun da ere, guk guain sartu berria gera, o sartzera goaz, eta behintzat entzun da guztian ondoren, gure etxeko lanak eta ustet ondo egiten ari gehala, eta postekoa da. Ardura eta hore bada Gipuzkoako energia jasangarriaren eta pobrezia energetikoaren lurralde mai honetan integratzea, eta batez ere denok elkar lerrokatuta aurrera urratsak ematen jarrai dezagun. Hori argi dago, horrela izango ala. Iaz, gure konpromisua berresteko asmoz, aurrera urratz sendo bat eman genuen, 2022-2026 epelderako ekimen zehatza jasotzen diren Urola Kosta eskualdeko energia plana osatuz. Gure eskualdea maila plangintza aurrera eramateko Urola Kosta energiaren maila eratu zen, 5 udalerrien interes eta beharrei erantzun bateratu eta koordinatu bat emateko asmoz. Aparte, herri bakoitzak bere plan
plana garatzen ari da, orduan hor lanketan nahiko sakona nahi da izaten, bakoitzak bere etxeko lanak ondo egiteko eta ez duplikatzeko eta aldeunetekin handiena ateratzeko, bakoitzak bere etxetik. Berandu baino lehen partaidetza batzordea ere sortuko dugu, eskualdeko gizarte eta ekonomia eragileei eta herritarrei ahotsa emateaz gain, ekintza planaren garapenean parte hartze aktiboa izan dezaten. 2019ko legeak ezarritako bete beharri helduz, eskualdeko udalen energia kudeaketa eta energia plangintzaren inguruko eskualde mailako lehen diagnostika ere egina dugu. Eta puntu hori baliatuz, eskualdeko udal eta udal elkarteko eraikin publikoen eta instalakuntzen arteko energia kontsumo eta gastuari buruzko jarraipena sistematetzeari ere ekin diogu. Horretako datu bilketa zehatza kudeaketa jarrai aurrera emateko software erreminta garatzen ari gara aurtengo urtean zehar. Eta ekintza hau gaina udalekin partekatuko dugu, begion hartuko duelako gaina erreminta berri hau. Aldi beren udaletako gizarte zerbitzuekin lankidetzan ari gea, energia pobreziaren errealitatea zehatz ezagutu nahi dugu, kalteberatasun edota zaurgarritasun errealitateen berri gertutik jakin eta neurrira egokituko dugun esku hartze hori diseinatzeko. Energia pobreziaren eragina leunduko badegu, hori zaurgarritasun egoeran dauden herritarren eta familian alboan egonda lortuko dugu. Horregatik gaude, udal zerbitzuekin harreman estu batekin lankidetzan. Eta, gure eskualdeko ehun ekonomikoari ere erreparatu behar diogu ezinbestean. Eta zer esan zerbitzuen sektoreari buruz. Gure eskualdean sektore sendo eta garrantzitsua bai da eta motor ekonomiko nabarmena. Hala, azken 2 urteetan, merkataritza sektorean lehiakortasuna areagotzeko hainbat ekimen bideratu ditugu. Haratago joan, energia lehiakortasunean duen eragina aztertu nahi deu. Gure eskualdean 378 ostalaritza establezimendu daude, 696 merkataritzako establezimenduak, eta transizio energetikoaren aurrean horien guztien bide lagun izan behar deu. Lanean hasita gaude eta aurrengo urterako energia kudeaketari buruzko azpisektoreko ikerketa ondu nahi dugu, establezimenduen azterketa egin, banakako aholkularitza eskaini eta energia berriztagarrien autokonsumorako edota kontsumo partekatu proiektuen bideragarritasun eta ezarpen proposamenak egin. Eta jakina industria sektorea ere. Industriari loturiko 282 establezimento ditugu gure eskualdean. Industrialdean, gure eskualdea txikiagoa da, baina garrantzitsua. Energia transiziorako plan integral bat bideratu nahi dugu, industriaguneetan berosarek esortzeko aukerak aztertuz eta enpresen arteko lankidetza ekimen berriak sustatuz. Adibidez, sinergiak sortu behar ditugu bero soberakinak izan ditzateken eta bere hori ekoizpenerako behar duen beste enpresekin. Azken finean, ekonomia zirkularen norabidean lortuko dugun energia eraginkortasun eta jasangarritasuna. Eta amaitzeko 3 hitz ekarri nahiko nituzke gaur hona. Komunikazioa, prestakuntza eta sensibilizazioa. Energia eraginkortasuneko jardunbide egokiak eduki baditugu, horien berri eman behar dugu, herritarrei erakutsi behar diegu hitzez eta ekintzez, badela transiziorako alternatibarik. Sensibilizazio ekimenak indartu eta edatu behar ditugu, Eskola Agenda 2020 hezkuntza programatik hasi, eta gizarteko gainerako esparro guztietara zabalduz. Energia berriztagarrien bidetik, energia eraginkortasuna lortzeko, ezinbestekoa zaigu kontzientziazio eta sensibilizazio soziala. Eta besterik gabe eskerrik asko eta plazer badala zuekin parte hartze. Eskerrik asko, Lourdes. Hemen ikusita, esan genezakegu, Gipuzkoan energia transizioa martxan dagoela, ritmo desberdinetan, baina denak partekatzen dugula helburu berdina, eta baita ere praktika honak edo hori ere partekatu egin behar dugula, eta batzuek besteengatik ikasi behar dugula, Aldundia laguntzeko dago, baina protagonistak noski, herritarrak dira,
baina herritarrei bermeak eman bazaizkio. Eta hori zuek egiten duzue. Agentziak, udalak, aldundiak, eta hori da gure lana. Eta hemen ikusita, nik uste dut, gure helburua martxan dagoela. 2 urteko plangintza da, benetan, hasi ginean urtero egiten, hau hasi ginean ja, orain dela urte batzuk, baina orain ja eskualde guztia gaude bateratuta maila hontan behintzat, ez? Eta orain 2 urteko plangintza izango da, eta nik espero dut urrengo legealdian 4 urtekoa izatea. Hori izango litzateke, segurazki denok praktikatuko dugun helburu berdina. Eta alde horretatik lankidetza ezinbestekoa da, eta hemen ikusita nik uste dut guk gure ardura bintzat betetzen ari garela. Denon artean, eta lehen aipatu dudan bezala, askotan liskar politikoak jartzen dira erdigunean herritarrak jarri behar dira, eta guk berai bermeak emateko gaude. Eta besterik gabe, ez dakik galderak dauden, lasai galdetu, hemen ikusita zer nolako lana egin den ja da, nik uste dut aipatzekoa dela. Igual gazteleraz egin behar du zerbait, esan didazu, bale. Bueno, simplemente, visto el panorama, lo que quería decir es que, pues la transición energética, ecológica, pero en este caso la energética, está en marcha en Guipúzcoa. Lo que decía, más allá de distintas opiniones políticas, la verdad es que el trabajo que se hace en las agencias de desarrollo es fundamental. Como iba diciendo, pues tanto los ayuntamientos como las agencias y la Diputación, en este caso también, evidentemente, somos los que tenemos que dar garantías a la ciudadanía de que todo lo que se hace con transparencia, se hace con conocimiento. Hay que formar e informar y, evidentemente, no solamente conciencia, sino que hay que pasar de las palabras a los hechos, como se ha citado aquí. Creo que estamos pasando de las palabras a los hechos, evidentemente. Nos queda un largo trayecto, lo decíamos, no es una planificación esta vez sí para 2 años, se ha mencionado y se ha puesto, y como decía antes, yo creo que la próxima legislatura debería ser una planificación a 4 años. Que compartamos las buenas experiencias, que las hay y muchas, algunas han dado un resultado magnífico, y no hay que tener ningún miedo a decir que ha habido, si ha habido experiencias que no han dado el resultado necesario, pues se apartan y punto, no tenemos que tener ningún tipo de problema, pero las que son buenas, compartámoslas, porque en esto, evidentemente, esto es un camino de largo plazo. No voy a hablar de las próximas generaciones, también de la nuestra, ¿no? Y, por tanto, aquí estamos hablando del bienestar de los ciudadanos y de que tengamos un futuro, pues, por lo menos, yo no sé qué palabra utilizar, tan bueno, lo voy a decir así, como el que hemos tenido nosotros, ¿no? Pero está en juego, evidentemente. Y una cuestión que se me olvidaba, se ha citado, evidentemente, a los ciudadanos, se ha citado a la industria, al comercio, al mundo económico, ¿no? Se ha citado varias veces. Efectivamente, somos un territorio industrial y igual me salgo un poco del guión, pero nuestras industrias tienen 3 componentes fundamentales, ¿no? Que hay que resolver. Una es la energía, fundamental, porque el incremento de los costes puede generar muchos problemas. Afortunadamente, creo que a corto plazo, la excepción ibérica que se ha conseguido va a ser fundamental. La otra son los componentes, que ahora no viene al caso, pero donde tenemos un problema. La otra ha sido o es el tema de la gestión de los residuos, ¿no? Que fundamentalmente nos toca también a las administraciones públicas y a los distintos agentes públicos, ¿no? No voy a entrar en ello, pero la energía, que es lo que tocaba hoy, efectivamente también la tenemos que trabajar, y eso también las agencias tenéis mucho que decir, porque claro, los industrialdeas, eta tokiko politika hemen aipatu dira ezinbestekoak dira. Orduan, zuek ere, ardura edo erantzukizunak edo bintzat soluzioak dauzkazue baita ere bideratzeko hortan, eta aldundia laguntzeko dagoela berriro aipatuko dut. Eta galderak, baldin badaude. Luzatu inga pixkat, ez? Asko ginean hitz egiteko, baina nik uste dut oso ondo egon dela, eta ikusten da zer nolako lana egiten duzuen eskualdetan, eta benetan eskerrik asko nire aldetik. Ez dago aldererik? Oso ondo esplikatuko dugulako, ez? Mila esker.